Kaixo, gaur elementu elektroneumatikoak aztertuko ditugu. Horretarako, oinarrizko zirkuito elektroneumatiko bat ikusiko dugu lehenengo. Q-Electrotech softwarea erabiliaz, zirkuito elektroneumatiko bat ikusiko dugu jarraian. Pean mantenu unitateak airea konprimatuko digu. Ondoren, aire konprimatua elektrobalbularaino iritsiko zaigu. Kasu honetan, elektrobalbula honek I bat bobina du bere kontrolea. Eta beste aldetik malgukia, beraz, elektrobalbula monoegonkor bat izango da. Elektrobalbularen ondoren, aire konprimatua zilindroraino iritsiko zaigu, baina bidean airearen tratamendua egingo duten bi balbula aurkituko ditugu. Ezkerraldean ihes balbula ikusiko dugu, zilindroa azkarrago mugitu dadin. Eta eskubitan, emari erregulatzailea ikusiko dugu, zilindroa mantsoago atera dadin. Elektrobalbularen bobina elektrikoa zirkuitu elektrikoak gobernatuko du. Eskubitan azalduko zaigu zirkuito elektriko hori gobernatzeko diseinua. Bertan, I bat bobina, kontuan izan, I bat eta I bat label edo zenbaki berdinarekin izendatuta daudenak elementu berdina direla. Beraz, I bat elektrikoki aktibatzen denean, I bat pneumatikoki ere aktibatuta geratuko da. Kasu honetan, S bat pultsagailua sakatzean, I bat bobina aktibatu, I bat elektrobalbula aktibatu, eta zilindroa kanporantz aterako litzateke. Goazen bat zirkuito elektroneumatiko honetan dauden elementuak aztertzera. Lehenengo zilindroarekin hasiko gara. Merkatuan gehien aurkitzen ditugun zilindroak efektu bikoitzeko zilindroak izango dira. Bi kamara izango dituzte, bat zilindroaren atzekaldean eta bestea zilindroaren aurrekaldean. Efektu bikoitzeko zilindro hauek elektrobalbulaz edo balbula pneumatiko simplez aktibatuak egongo dira. Bazen zilindroak ikustera. Zilindro desberdinen artean efektu bakunekoak eta efektu bikoitzekoak aurkituko ditugu. Guk gure proiektuetan 1200 serieko mikrozilindroak erabiliko ditugu. Gehienez, 8, 10, 12, 16, 20, 25 eta 32 milimetro arteko diametroak dituzten zilindroak dira. Ejekuzio estandar batekin, hemen aurki ditzakezu. Jarrai dezagun.
Ondoren, aztertuko ditugun elementuak elektrobalbulak izango dira. Elektrobalbulak teknikoki ulertzen eta erabiltzen zailenak diren elementu pneumatikoak dira. Bidean, airea kontrolatzen duen elementuak izanik, ate funtzioa egiten dute. Aireari pasatzen edo ez pasatzen utziko diote. Balbula hauek egoerak eta bideak izaten dituzte beraien diseinua. Hemen bistan duzuen balbulak adibidez, bi egoera izango lituzke. Ezkerreko egoera eta eskuiko egoera. Eta lau konexio edo bide. P, B, A eta R. Eskubilan, ISO norma beharrean, gehien erabiltzen den normakin ikusiko ditugu konexioiek. Bata, aire presioa duen konexioa, laua eta bia irteerak, eta hirua aire ihesa. Balbula honek bi egoera izango lituke beraz. Ezkerrekoa eta eskuikoa. Eta lau konexio. Beraz, lau bi balbula bat izango litzateke. Bere egoera eta bideen arabera, hurrengo balbulak bereiz ditzake. Bi balbula bat. Bi egoera eta bi konexio. Hiru bi balbula bat. Bi egoera eta hiru konexio. Lau bi balbula bat. Bi egoera eta lau konexio. Eta pneumatikan gehien erabiltzen diren balbulak. Bost bi balbulak. Bi egoera eta bost konexio. Non bata aire presioa izango litzateken, hirua eta bosta iesak, eta bila eta lauak zilindroa konektatuko litzateken, bideak izango litzateke. Men irudian, bost bi balbula monoegonkor bat ikus dezakezu. Balbula hauek aktibazioa izan ohi dute ezker eta eskubian beraien egoerak nolabait aktibatzeko. Lehenengo egoera hau aktibatzeko I bat solenoidea edo bobina ikus dezakegu. Eta beste aldeko egoera aktibatzeko malgukia. Balbula mota honi balbula monoegonkorra deitzen zaio. Egoera egonkor bakarra duelako, malgukiak markatzen duena. Aldiz, bost bi balbula honek bi bobina izango ditu. Bata alde batean eta bestea bestean. Y-koa bat eta Y-koa bi. Itxura hontako elektrobalbulei, elektrobalbula bi egonkorrak deitzen zaie. Eta bi egoera egonkor izango dituzte. Hauek izango dira gehien erabiliko ditugun elektrobalbulak. Elektrobalbulen kasuan, koazen bada gure 800 serieko elektrobalbulak ikustera. Kasu honetan,
hemen aurkituko dugu bost bi elektrobalbula bat. 3-2 modeloan ere salduko digute, baina normalian bost bi modeloan erosiko. Kasu honetan monoegonkorra, bobinatu bakarrarekin. 24 voltio jarraian funtzionatzen da. Balbula monoegonkorra hauek ikusi ondoren, base modelo berdina bi egonkorrean ikustera. Bobinatu bat eta beste bobinatuarekin. Ados? Elektrobalbula hauen ondoren, bide balbula bereziak ikusiko ditu. IES azkarreko balbula eta emari erregulatzailea. IES azkarreko balbula, hemen daukazu ere diseinu eskematikoa, airea azkarrago, zirkuitutik airea azkarrago erteteko erabiltzen den balbula bat. Zilindroa atzeruntz doanean, zilindroaren atzeko kamarako airea, bueltan, bide normala eginda, elektrobalbulatikan irtengo litzateke. Baina aireak hor daukan marruzkaduragatik, denbora pixka bat gehiago igaroten du, bide hortatik ateratzen. Beraz, atzeko kamarako airea, zuzenean, demagun hemen datorrela, bai pasa hontan, pelotak ezin du irukitik pasa, beraz airea hemendik atera ezinean dabilenean, beste aldetik irtengo litzateke. Elementu hau airea kamaratik azkar ateratzeko erabiltzen da. Beraz, zirkuitoaren zurtoina normala baino azkarrago sartuko litzateke atzera. Bazen gure zirkuitoa ikustera. Kasu honetan, zurtoina atzeruntz doanean, aireak bide normaletikan ateratzeko joera dauka, baino ezin du eta beraz bide azkarretik aterako da. Aldiz, IES azkarreko balbula honek airea beste alderuntz doanean, ez dio inongo oztoporik jartzen. Airea hemendik dator, eta hemen presioa igartzen duenean, bide hau itxi egiten du. Beraz, airea atzeko kamaran normal sartuko litzateke. Hemen daukazue, Neumaxeteko IES azkarreko balbula. Laurden bat, 8 bat eta pulgada erdi bateko rosketan egiten da, beraz. Elektrobalbula klase guztientzako erosteko aukera da. Azter dezagun orain, emari erregulatzailea. IES azkarreko balbula zilindroak mantxoa azkarrago barkatu mugitzeko ikusi ondoren, emari balbulak aztertuko ditugu zilindroak mantxoago mugitzeko. Emari balbulak tutu pneumatikoa estutzean oinarritzen dira. Tutu pneumatikoa estutzean, airearen emaria txikitu egiten da, eta aire gutxiago pasatzean, zilindroak denbora gehiago pasatzen du, airez betetzen, beraz, mantxoago mugitzen da. Bere oinarrizko diseinu eskematikoa hurrengoa dugu. Non airea betikan goruntz doanean, estugunetik pasatzen hasten da, ze hemen eskubitko bidetikan pasatzen joanez gero, begiratu pelotak ezin duela iruki hortatik pasa. Hemen eskubiko atal honi bypassa deitzen zaio. Aireari beti gora ez dio pasatzen uzten, aldiz goitik bera daton aireari pasatzen utziko lioke.
aire erregulatzaile batean, emari erregulatzaile batean, biak ikusituko ditugu paraleloan. Estugune bat eta bypassa. Kasu honetan, betikan gora aireari pasatzen uzten ez dionez, aireak ez dauka beste erremediorik estugunetik pasa baino. Eta zilindrora iritsiko den airea gutxitu egingo da. Edo kontuan izan, eta oso garrantzitsua da, airea beti irteeran erregulatu behar dugu. Demagun zirkuito honetan, zilindro hau irteteko abiadura erregulatu nahi dugula, mantxotu alegia. Beraz, kamera hontan dagoen aire guztia, emari erregulatzaile honetatik pasarazi behar dugu. Hemen datorren aireak ezin du bypassetik pasa, eta beraz, nahita nahi ez, estugunetik pasa behar. Estugunetik pasatzean bere emaria txikitu egiten da, eta aireari gehiago kostatzen zaio irtetea. Beraz, zilindro hau mantxotu egin dugu. Eta beti kontuan izan, irteteko airearekin mantxotu dugula. Sarrerako aireak bypassetik errex pasa, eta ez du inolako eragozpenik izango. Beraz, sarrerako airea normal sartzen da, baina irterako airea estugunetik pasarazi dugu. Hemen ikus dezakegu mikroerregulatzaile bat. Neumaxetxeko. Ozen azkenik, zirkuito elektrikoan aurkituko ditugun elementu ez hitz egitera. Lehenik eta behin, elektrobaluraren bobina aurkituko dugu. I bat, Y-koa. Bat kasu honetan, eta Y-koa bi izenez izendatuko ditugu. Elektrobalula batean aurki ditzakegun bi bobinatuak. 24 voltiotako elektrobalulak izango ditugu gehienean. Eta itxura hau izaten dute bere konektore elektrikoak. Elektrobalulak erostean, kontuan izan, elektrobalula beti bere bi bobinekin etorriko zaigu. Oso argi eduki, I bat elektrobalularen bobinak eskemetan bi elementu adieraziko dizkigula beti. Eskema neumatikoan agertuko zaigu, eta eskema elektrikoan ere agertuko zaigu. Baino elementu berdina dira biak. Elektrikoki aktibatuko dugu, eta neumatikoki izango du bere eragina. Eta azkenik, elementu elektriko gehiago gogoratu baino ez dugu. Gogoratu pultsagailuak, bi konektore, edo normalean 3 pin edo konexiotako elementuak izaten dira. Kasu orokorrenean, pultsagailu konmutatzaile bat daukagunean, elementu komun bat, bata, normalean itxi bat, bia, eta normalean irikia den pin bat, laua aurkituko ditu. Beraz, pultsagailuari sakatzean, bata lauarekin konektatuko da. Eta pultsagailua askatzean, bata biarekin. Hauek eskuzko elementu, eragite elektrikoko elementuak dira, baino zirkuito automatikoak egitean, detektore elektrikoak edo karrera maiera elektrikoak ere aurki ditzake.
sakatzaileen eragite berdina daukate, baina ez dira eskuz eragiten. Zilindroak berak eragiten ditu ordea. Hemen ere, normalean irekiak diren kontaktuak, eta normalean itxiak direnak aurkituko ditu. Eta azkenik, RL-ak aurki ditzakegu zirkuito elektrikoetan. Aurreragoko praktiketan aztertuko ditu. RL-ak A bat A2 bobina elektromagnetikoa izan ohi du. Zeinak bat bi lau konmutadorea aktibatuko duen. Bere diseinu elektrikoan bobina A bat eta A2 aurkituko dugu. Eta bobina horrekin lotuta joango diren 13-14 kontakto irikia, 21-22 kontakto itxia, 31-32 kontakto itxia, eta 43-44 kontakto irikia kasu honetan. Bobina, elektrobalbulako bobinarekin bezala, RL batean, bobina aktibatzen den bakoitzean, bere kontaktoak egoera aldatuko du bere. Irekiak itxi egingo dira eta itxiak ireki egingo dira. Zirkuito elektroneumatiko oinarrizkoena aztertu ondoren, agur esatea besterik ez zaio gertatzen. Hurrengo lekziora arte